Eta gaurkoan, kirol kontuak izanen ditugu mintzagai, horretarako hementxe ditugu bi pilotari gazteak gainera, baina astelen honetan urtarrilaren 2an debut profesionala eginen dute. Arratsaldeon Iñigo Martínez eta Ander Errandonea, Iñigo eta Ander, ongi etorriak Xaloa telebistara. Bai, eskerrik asko atxaldeon. Bai. Bueno, zer modu zaudete urduri, pixka bat edo ez, oraindik ez? Ez, egun hauek oraindikan nahiko lasai, ni benpin nahiko lasai irauntzen ari naiz, eta, bueno, herrien eta kriston ilusio dago, eta animokin eta ongi gaudezi, eta, bueno, gero nik uste ja egunin bertan ja nervio pixko ja izanen dugula, partidon gatikan eta, baina, bueno, nahiko lasai momentuz. Beratarrak zarete ez, biak, beraz hor herrian ja ezagunak izanen zarete egun hauetan, babes handia izango duzue debutaren egunean. Egierran badago nahiko giro ona herria eta zaparte ere bortziri guztietan nik uste, eta nik uste movida polita egoten aldela, ez? Igual 300 persona, baino gehiago segura asko urbiluko dire Tolosako frontonera eta hori eskertzeko azkenin. Beraz, aipatu eguna, urtarrilaren 2an izanen duzue debut eguna, nun izan behar da eta norekin egonen zarete? Bueno, zuk erran bezala urtarrilak 2an da, eta Tolosan debutatzen dugu, Beotibar frontoian, eta partidua izanen da Julen Retegi bi, eta ni, Ander Errandonea eta Xabi Tolosan kontra. Berez partio gorra, bueno, polita. Jendiak eta nik uste partio politateriko dela, eta jendiak eta bai guk gozatzeko aukera dugu. Izan duzue lagun artean entrenatzeko aukera aurretik, edo ez utzi behar duzue azkeneko momentura arte sorpresa? Bueno, azkenin elkarrekin beti gaude entrenatzen ez, eta Julen egin nik aspaldi entrenatua dut hola, gero Tolosakin ere entrenatzen dugu normalin, eta, bueno, azkenin ez dago sekretorik ez, nik uste. Egunin bertan ja zeate ditzen den, eta entrenamentotan pasatzen dena, entrenamentotan gelditzen da, partidukoa bertze gauza da, azkenin bertze tensione gauza da, eta, bueno, ja ongi eramitzen dugun bilek, eta partidu politu bat, atetzen den. Ze postutan jokatzen duzue, bakoitzak? Nik atzelari. Nik aurrelari. Bueno, nola izan zen profesionaletan jokatzeko pausu hori? Nondik etorri zitzaizuen deia edo nork proposatu zizuen? Aspe enpresarekin zaudete, ez? Bai, hori da. Eguna izan zen, uste dut abenduk 8 dola, eta ni berez gelditu gainen kuadrillak uketa hola, kafi hartzeko, eta Anderrek idatzi zian. Pixko lehenago gelditzeko bilek bakarrik eta bilek kafi hartzera joan, eta errepente Inaxio etorri zen. Inaxio Errandonea, eta bertan eman zian notizia, Anderrek jabazeekin, bizpairo ordu lehenagotik, eta hola, barran, hor txetxutik, kafi hartzen, eta agitza informal izan zen, ez nuen inondikan espero. Eta egia erran nik uste bizitza guziko atxalderik nerviosona hori pasatu izan zela. Azkein espero ez nuen notizia bat eman ziaten, eta bino, oain ja asimilatu dugu, eta hori izan zen, ostira larratxalde hori. Egia erran notizia hona bilentzako, ez? Azkenin bilek beti txikitatik egon gara elkarrekin pilotan ibiltzen, eta bilek elkarrekin ematia pasoa, aitz polita ez, eta bai, ilusio hondi gintzigun egia erran. Dena den, dei hori edo, albiste hori jakin aurretik profesionaletan, entrenemenduak edo egin dituzue profesionaletan ibiltzen den jendearekin, edo... Azken urte guzia, ibili gara bai fisikoki entrenatzen eta bai frontoia entrenatzen profesionalan tartin, eta nik uste hori azkenin eskertuko dugula, azkenin hartu dugulako berte sendotasun bat igual, hor gehiago igual ikasten duzu, eta baita gero Jokin Etxaniz entrenatzen digu, eta berekin ere gure failuk eta hola, eta horrekin korregitzen saiatzen gara, eta orduan nik uste ongi etorriko zidugula. Aholkuek askorako balio dutela, ez? Bai. Azkenin beti bada zerbait ez hobetzeko. Azkenin pentsatzen zu, guri ja deitu zigutelikan entrenatzeko aspekin eta eraten zu, nik ongi jokatuko dut, beraiek bertzela ziate deituko, gero joaten zara beraiekin entrenatzera, eta denbora guzien gainin da gauzak zuzentzen, eta eraten zu, hau dena nik ez nekin lehenagotik. Beti zerbait hobetzeko bada, eta hori seinale hona izanen da. Eta nola izan zen hori beraiekin entrenatzearena? Zuek pentsatzen dut ez da txikitatik nondik hasi zarete, berako pilota eskolan? Bai, 5 urtetan hasi ginen pilota eskolan elkarrekin, eta biek nahiz eta beran egon bizitzen eskola diferentetan ginen, eta lehenengo izautu ginen frontoian. Eta, 5 urtetatik hasi ginen, eta gero azkenin 16 urteo genituen ikan, eta ingenuen urte aitzona, eta hor
aspekte dituzigun, eta igual prekontratu bat firmatzeko, eta bueno, hola, behintzat bere enpresara lotzeko modu bat, eta hola eskaintzen zigun, pues, bai fizikoki entrenamentuk, eta bai frontonko entrenamentuk beraiekin ikia. Eta hortik hasi zen azkenin dena. Beraz, nahiko salto handia, ez? Adibidez, berako pilota eskolan egotetik profesionalekin entrenatzera aldaketa handia izanen da, ez, zuentzat? Bai, Zenba denbora eramazue, hor? Bizpa 3 urte igual. 3 urte hola, hori prekontratu egin honetik. Eta bai, azkein dena desberdina da, ez pilotak eta dena desberdinago. Maila ere, azkenin profesionaletan dauden pilotarik gorputza egina dute, fisikoki ere agitza indartsu dire. Eta bertzen maila bat da, ez, hor beraien kontra jokatzeko eguneko una minio gehiago mamarra zuta. Ikasten da, beraiekin, eta agitz gustora. Hasieran, kriston ilusioa ez igual leitu eta barriolakin hola entrenatzeko igual hemen labriten eta hola, eta gaztia, azkenin gaztia zara, ez da hita mazazpi urte hola, eta kriston ilusio egin zuta. Eta nola moldatzen zineten hasiera batean? Horrelako mailako jendarekin, ez? Bueno, kostatu iten zigun guzaiatzen gindenakin, bai. Hasieran lan zaila zen. Agitzaia, ni horretzen ez lehenengo entrenamientoa deitu zaten da, zubietan kontra jokatu non, eta zubieta bezelko pilotari bat kriston golpia dula, pues imaginatu, 6-7 urteko mutiko bat zazpitik atzera nintzen demora guztien. Bino, azkenin nahizu, esperientziak dire eta denetatik ikasten da, así que. Zorein denbora hori 3 urte horregon ondoren, pentsatzu dut askoz ere konfiantza gehiagorekin, ez, ere egonen zaretela. Konfiantza zuen buruan. Eta bertze lasaitasun batekin joan entrenatzera, eta, bueno, guain gainera jekinta debutatu behar dugula eta horregon bargaela, azkenin entrenamientotara bertze lasaitasun batekin eta ikastera azkenin, entrenamientu gorteko daude. Debutak horre marka bat, ez? Bueno, marra bat behintzat, ez? Eginen dizor bizitzan edo kirol bizitza horretan zer espero duzue, hortik aurrera? Bueno, nik beti erran dut azkenin profesionaletako maila bertze bada, pilotak aurkarik desberdinak dire, eta orduan nik duten helburua oain arte benpin hori salto eman, eta gero alik eta gudona akostumbratzea, ez? Pilotetara, aurkarietara, eta behin akostumbratuta, ongi amoldatuta, poieki maila edo goitzen joten alden. Baina, momentuz helburua ondirikan gabe. Hori da, ez azkenin firmatu indu 2 urteko, eta 2 urte horiek azkenin hartu gara duzu objektibo ezala, ikastia eta saiatzia poieki goitzen zure nivela, eta hori azkenin, denborak markatuko izun zein den zure lekua, eta saiatu garrazuna 2 urte goitan, eta hori mailaz goitzen, eta Eguneko egun ematen, ez? Bai. Pilota zain ere zer zarete ikasleak edo zer duzue orain? Bai, ni guain magisteritza ikasten ari naiz, Donostien, 2. urtea egiten ari naiz, eta guain arte gustora, eta benpin karrera bukatu hori dudik gabe, baina gero ez dakit ze ginen dute, hortik aintzinera ikusiko. Nik pixko gazte arte butzen egiten, ez dut, baina hain naiz 2 asignatura falta dizkit, batxillerriak bukatzeko, eta gero pensatu dut ikia Donostien modulo superior bat, administrazio eta finantzana. Ni uste ongi eman entzaitela gustora inen dutela eta bintzat segi ikasten. Nola hori ikasketak eta pilotarena uztartzarena, batzutan igual komplikatua? Zan nahi dut hori ordu asko sartzen dituzuelako, ez? Entrenamenduetan eta azken finean hori egunak bazuelako askotan denetarako ematen. Hori da. Ni guain nik kurtsorik antzaiena 2. batxillerra izan zen, ze azkenian hor asistentzia eta beharrezkoa da, nahi eta nahi ez joan barra zara, eta hor orduan irakasleekin eta jaleok izaten genitun, ze azkenin kartak eta etxera, eta hori, baina guain behin unibertsitatean sartuta libregoa da, irakasleekin solasten duzu, eta guain bastante hobekigo, ez, alderatzen alduzu pilota eta ikasketak, baina bai, batxiller bila egileran zaila intzitzetan, baina guain hemendik aurrera nahiko ongi konpontzen naiz. Oso, norako da zuen egunerokotasuna, orain, gaur egun? Entrenamendu asko dituzue aste osoan zehar, edo nola? Bai, azkenin asteburun partido bat baldin badugu, guain hola izanen dela más o menos, azkenin astia ikusi behar duzu larun bat ino baldin baduzu partido, astelenian fizikoain, aste hartian entrenamentu, frontoia, aste azkena fiziko, eta osteguna berriz frontoia igual. Eta azkenin azkenin 4 egun hola
Tolosara, edo bi egun Tolosara eta gero bi igual Iruñera eta ez dakit, tokatzen den lekura eta egunero bastante kotxe hartu barra, mugitu. Beraz, arratsaleak izate dituzu nahiko lanpetuta, ez? Bai. Arratsaldeago izan. Bai, erratzen duten momentua bai. Baina, bueno, aizo. Horrela baldin bada, nigu ezkarrak ejatzen. Hori da, gure lana hori azkenin imarrazen. Oso, bueno, 5 urtekin hasi zineten pilotan, horretaz gain ere beste kirolik egiten zenuten? Gaztaroan edo bakarrik pilotan aritu zarete beti? Txikitatikan beti alderatu izan ditugu pilota eta futbola. Beran baitere bat talde bat gure txokoa, eta orduan han normali nola mutiko eta guain neskak ere gaztik, pues, bai pilota eta bai futbolan aritzen gara. Eta, bueno, gero jaietzen da ez, adin bat non bat edo bertxe hartu behar duzu, hori da, azkenin ez dizu dentarako ematen, eta bino bai, azkenin bilek gaitu izan ginen futbolin. Bai, azkenin ez da izan bat urtekin utzi genuen. Infantiletan, hola. Amala, goain ikinkan. Bai, azkenin aukeratu inbarrazu bat, aste buruk aietzen dira eta partidu bai pilota eta bai futbola dituzu, eta azkenin futboleko partidu guztia eta entrenatzera joatiare bai, jodari, guretzako lan zaila zen ez, eta azkenin bat hartu garra da eta pilota hartu gano. Zer keman zizuen pilotak aukeratzeko? Bueno, azkenin ikusten duzu aietzen da adina bat hola 15 urtekin eta igual txapelketa gehiago daude, leku gehiotatik handeitzen zut eta ikusten zara ongia izarela ez, kirol hortan, eta nahiz eta futbola taldeko kirol bat izan, eta nahiz eta gustora egon ikusten duzu ez, igual egunen batin, igual aietzen altzarela igual zerbatxera pilotan, eta gainera gustoko genuen, bilek elkarrekin joate ginen leku guzitara, eta azkenin hor segitu genuen. Bai, nik egia erran, futbolan eta aritzen nintzelikan eta gustora nintzen bi kiroltan, eta horretzen naiz urte batin, eta eskuko minik aragarria izan hon, temporada gitzaiz txar bat, eta burutik pasaintzitza, pilota guztia da. Zer azkenin ez diozulikan buelta ematen eta zaila da, burua entzinera segitzia zaila da, eta azkenin holko ematen, hori eskuko minari buelta eman, eta orduan ikusi gunun, bilek ongi jokatzen gunula, eta urte terdin hola desizioz aldatu, eta bira, eskerrak desizioz aldatu nun bertzela. Ez nun barkatuko nire burua, baina, bueno, ongi ateri da denata. Oso ongi. Aipatu dituzte hori, kiroletan aritzeko modu desberdina daude, ez? Bai taldean, pilota gehiago bakarkakoa da, edo binakakoa. Ez da taldeko kirol bat, ez dakit ze aldeako, ze konparazioak egiten dituzue. Hori da, azkenin pilota kirol individuala izan da, igual adin batera aietzen zara, eta ikusten duzu igual ezin duzula bertze batzukin konpetituo eta horregatik igual jendea unitzeko utzi egiten du, eta igual futbolen sartzen da, igual taldeko kirola da, eta azkenin, ameka futbolistari dire hor, eta igual aisagoa da ez, eta pilota igual individualgoa gelditu, eta igual herri batin 6 personatik lauk usten baute, igual hor 2 persona bakarrik gelditzen dire, eta orduan hori zaila izaten da ez, guk suerte izan dugu, generazio onate dela hor bera aldin eta bortziri aldin, eta ginen azkenin 7 bado eta beti hola entrenatzeko eta nik uste horrek ere lagundu digula. Zuek izanen zarete hola hor goi maila horretan zaudetenak edo badago atzetik ere arrobiona? Bada, txikitatik eta guain dela 2 urte herri artekoa eta hola irauzi gunun torneo garrantzitsu bat eta herrian kriston boom egin zuen. Azkein herri txikitan holko gauza lortuta, jendia pila eta animatu zen, eta guain adibidez txikitan eta ni guain entrenadoria baitere naiz, eta ikusten dugu batzuk badituztela kualidadiak eta pilotan ongi jokatzeko, baina gero gauza da kualidadiak izatea eta gero ja beraien esku dago futbola edo bertze kirolen bat hartzen duten edo pilotan jarraitzen denez, baina nik uste arrobia badela bai. Beraz, hori zuek ongi ezagutzen duzuen ez mundu hau, nola ikusten duzue pilotaren mundua? Hau da, futbola ez, badakigu beti izaten dela kirol izarra eta gehienek jotzen dutela alde horretara. Eta, igual Nafarroan ere, segun eta zezon aldetan, pilotak igual arrakasta gehiago ukitzen du, ez? Bai, azkenin nik uste normalena dena ez, txikiak futbolian ibiltzia, gero aietzen da adin bat, aukeratu gara duzuna bitako bat. Nik uste pilota, mundua azkenin beti norbaitea teitzen da, eta gazteetan nik uste batxirela pilotari honak, eta pilota mundua aseguratu da, nik uste.
Oso ongi. Bueno, beste alde batetik, pilota munduari dagokionez baduzue mitorik? Hola norbait, ez dakit buruan duzuena, edo... Bai, nik txikitatikan beti izan dut, ni atzelaria naiz eta beti fijatu izan naiz Abel Barriolatan, ez? Azkenin txikitatikan telebistan ikusi dut, beti ongi konplitu izan du bere lana, bai pilotari, bai pertsona modun ikaragarria da, eta nik uste bera beti gustatu izan zaitela, eta bueno, erran beharra guain ere gaur egun kriston atzelaria gaudela, baitere, bai Zabaleta, Rezusta, eta azkenin denetatik pixkotik hasteko dago. Bai, ni aurrelari izan da, azkenin fijatzen zara beti, hiru jo bezalako pilotari batin igual ez, ze agresibidea eta badun, eta erore baita igual xala bezalako pilotari batin ez, kriston klasiko pilotaria zen, eta bai, gustu ematen zuen azkenin ikustia, bai. Osan, zer behar da frontoian lasai egoteko, partidu hon bat egiteko, zuek zait tresna erabiltzen dituzue irabazi ahal izateko, ez? Hor ikusten dugu gainera, batzuk askoz ere hotzagoa direla, beste batzuk ezain hotzak, hori bakoitzaren izaeraren arabera, ez? Nik uste azkenin dena lasai egoteko eta burua ongi izan beharra duzu eran, azkenin zure sentimenduk eta beharra dituzu eta emozio kontrolatu beharra dituzu, azkenin hori ez baldin baduzu kontrolatzen bai zure bikoteari eta bai publikoari eta transmititzen duzu ez daudela ongi, eta orduan normalin hogeita bira jetzia zaila, ez nervioso atetzen baldin bazara kantxara, agit probabilitate gutxi dituzu partio irauzteko. Nik uste hori azkenin gorputza eta fisikoki eta eskuak ongi izatxetaz aparte burua ere faktore garrantzitsua dela pilotan. Nik uste klabia dela azkenin ez, nerviuk ongi eramitea, bertzela zaila egiten da ez nervioso ateitzen baldin bazara kantxara, normalena, partido ez aitzon ateitzia. Eta ero, erramara ni odol berokoa naizela azkenin ez, nik uste bastante ongi kontrolatzen justela nerviuk, eta... Hori, urduritasunak batzutan pasada txarrak, ez? Ematen ditu. Normalin ongi kontrolatzen ditugu, igual, izan txire partidu importantikola, eta, hasieran nik uste zaila nintzaigula, igual baita ez, kontrolatzea nerviuk, azkenin pensatu behar dugu gazti garela eta holako ratxak ere pasatu behar direla. Askotan zuei nola tokatu zaizue aurkariak izatea edo normalean ez, ondu zarete binaka? Normalean bilek gehienetan pareja izan gara, azkenin bilek kuadrillakuk, herrikuk, klub berdinekuk, azkenin txikitatikan elkarrekin egon gara, eta guain arte jatxun dena elkarrekin jokatu izan dugu, bakarra guaina maila ontara egetuta, bertze txapelketatatik eta ja pixkot separatzen hasi zitzaigun jendia, eta elkarren kontra ere ongi dago jokatzea pixkot. Debutaren egunean aurkariak izan zarete, ez? Horregatik, denek hasi behar da, denetik. Azkenin guaina honiztan tokatuko zegoen ikuste kontran ibiltzia, eta azkeneko urtin eta ibile gara pixkot kontra, eta ongi torko zego. Baina alde horretatik ez beti pilota izaten da oso giro sanoa duen kirola, ez? Esan nahi dut ez da, ikusten diren beste gauza batzuk, beste kirol batzuetan ez hain oikoa pilotan ikustarena, ez? Eske, azken finin pilotan aldageletan eta partidunik, jendiak normalin partidua ikusten dut, hori azkenin gutxinekoa da, azkenin partidu nahiz denbora gutxi egotzen gara, eta hor atzetik handagoen denbora guztia prestaketa, takoena eta gero dutxa eta partiduan ondotik azkenin aurkariekin egotzen gara, eta orduan egiten den girua eta nahiz eta kantxan aurkariak izan gero jiji, jaja, txistea kontari egotzen gara, azkenin lagunak gara eta denak ezautzen dugu elkar. Partidotan azkenin ez dago lagunikan ez, nino gero ia bestuari honta, hori da, nik uste pilota hon gauzik politena ez, igual ordu terdi do lehenago joan, antako egon lasai herrin jartzen bertzikin, eta azkenin partido horretik hori denak kire bromak eta hola, eta, gero partidun ez dago lagunik. Eta partidu ondun galtzen dunak, 5 minuto txar pasatzen ditu, 5 minuto txarretan, eta gero ja normal berriz. Gutxenez ikusten da erreztasun handia duzuela, ez, hori bereizteko. Partidu orduan ez zarete lagunak, baina ondoren ez dago arazorik ez hori bereizteko. Nik uste gero joan ingenen faltzera, hortarriak Bai,
Bueno, bat pozik egonen da eta bestea ez hori ziur. Bueno, nik uste biek partio polita egiten badugu nahiko. Pozik, ez? Ezkein egun berexia da, eta nik uste partio gutxineko izanen dela. Baina, bueno. Osongi. Bueno, goi mailako pilotari dagokionez, duela gutxi Lauterdiko txapelketa izan zen, Bengoetxeak ez, irabazi zuen, okertzen dut aleman naiz, nola jarraitu zenuten? Pues, etzen un espero azkenin hasieran, ez? Final hori igual, ikusten zenitun hor Urrutiko Etxea eta Olaizola igual egoten antzirera bertze maila bat inta, eta azkenin aigatu ziren biek final erditara eta biek galdu intzuten, ez? Baina, bueno, hori bertzin meritua da baita. Bengoetxea kriston txapelketa indu, kristona, uda txar bat eta gero, nik uste kriston txapelketa indula, eta merito handikoa hori, eta gero jokin egin duen txapelketare gora ibatzekoa. Azkenin, gu bere alde ginen, ni bintzat bere alde nintzen, eta, bueno, pena zantzen azken tantean. Galtzia, bueno. Ez, aurten ere nik ikusi dutena izan da, txapelketan eta Lauterdikoan eta generazio aldaketa bat ikusi dela, ez? Guain arte beti horre egondu dire, bai, Irujo, Aimar, Bengoetxea, hauek beti horre egondu dire. Bina aurten ja ikusi ditugu gaztik, ez? Bai, Jokin Altuna, Iker Irribarria, Victor bera ere, Lauterdin aritu izan da, eta nik uste aurtengo Lauterdikuk bertze aldaketa bat eman dula, eta pilotari kaltez diola eginen menpin aldaketa honek. Beraz, antzeman duzu ez zuek belaunaldi aldaketa hori? Bai. Antzematen da, hori, gazteagoak direnak hor indartsu datozela, eta agian hor goian egon diren horiek, Bai, Lauterdikoak endutare, azkeneko hori mano-manoko txapeldu nagusi Iker Irribarria tegi da, eta bai, nik uste hor generazio igual aldaketa gauten aldera. Osongi. Bueno, hemendik aurrera, hemendik gutxira ere, ipatu iazue binakako txapelketa hasiko dela, hau ja beste kontu bat, ez? Guztiz ezberdina, nola aurre ikusten duzue? Baduzue bikote favoritorik? Bueno, ikusten da, igual bertze maila batien, igual egoten aldirela Irribarria eta Rezusta, lehengun kriston erakustaldi eman zuten Olaizolan kontra. Nio, bueno, txapelketa luzia da, ez? Hor ikusitu Olaizola beroiz uste dut izaten altzela, 14-tik 14 irauzi ligilan, eta gero finalerretako ligilan galdu, eta finaletik kanpora galditu, así que txapelketa luzia da, eta guainekan ikusi gara da. Bai, hori da, Anderrek eranduna, baina igual favorito bertzen gainetik momentu honetan Irribarria eta Rezusta daude. Bino azkain hori txapelketak hilabete pare bat irauten dut, orduan edozein gauz pasatzen da, azkain lesioak ere horre izaten aldire, edozein gauz, orduan ikusiko da. Bai, inoiz ezin da jakin, ez, gertatu daiteke. Oso, bueno, debuta datorren astelenean izanen duzuen, ora iritsi nahi duzue. Zer gustatuko litzaizueke lortzea, behin ja, iritsi zarete hori, ez? Goi mailara, beraz? Poiki, azkenin lehenengo txapelketa duguna da hori binakakoa, bigarren mailakoa, eta hortxe saiatu gure maila ematen, eta bueno, ja txapelketa hon bat egiten dugu. Bai, hori da. Azkenin nik uste ez ere ezin ditugula jarri helburu handiak, ez nik uste debutatzen duen edozeinek bere ametsa betire egunen batin lehenengo mailan jokatzea izanen da, ametsa, mino gero realista izan eta helburu hori ezin duzu jarri, azkenin presio handiko helburu bat da, eta igual pixkot gaizki edo hasten baldin bazara, buruari bueltak ematen hasten zara, eta horrek kalte egiten du, orduan Anderrek erranduna. Oain binakako txapelketa dugu, bigarren mailan, eta gure buruakin gustora gelditu egiten dugun txapelketakin, eta gerokoak. Hor pausuz pausu ez, eta lasai eta aliketa hobekien egiten. Bai, hori da. Hori garrantzitsuena. Bai. Oso, ondo bikote, bueno, mila esker, Inigo eta Ander, Xaloa telebistan izateagatik zorte hon astelenean, eta nahi duzuenean gonbidatuta zaudete berriz ere Xaloa telebistan parte hartzera. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko, bai.